Ene, busti-bustita zaude. Egon eta eduki aditzak. Kaixo denoi, gaur deskribapenak egingo ditugu. Ai ama, arropa zikin daukat. Ea orain... Ze ondo? Orain garbi daukat. Bideoan Olaiak Peiori arropa eta ilea bustita dituela esan dio. Olaia! Ze, nola dago ura? Olaia! Blai eginda zaude? Ai ama! Zer gertatu da? Olatu bat etorri da. Horrelakoa eta busti naiz. Ene, arropa bustita daukazu. Ta ilea ere bai, mela egin da nago. Olaia, ez barregin mesedez. Barkatu. Esaldi hauetan gauzak nola dauden eta nola ditugun adieraziko dugu. Esaldien egitura hau da. Izena, modu adverbioa, nola adierazten duena, eta aditza. Adibidez, arropa busti-bustita daukazu. Zer? Arropa. Nola? Busti-bustita. Eta azkenik, aditza. Daukazu. Adverbioak errepikatzean, indarra ematen diegu. Beraz, zikin errepikatuta, oso zikin da. Busti-bustita edo oso bustita. Aditzak aztertuko ditugu orain. Olaiak eduki aditza erabili du. Hau esan du. Arropa busti-bustita daukazu. Kontuan izan, eduki aditzaren ordez, ukan aditza ere erabili ahal da. Beraz, bi formak zuzenak dira. Arropa busti-bustita daukazu edo arropa busti-bustita duzu. Era berean, daukat eta dut edo dauzkazu eta dituzu. Peiok eta Olaiak egon aditza erabili dute. Hau esan du Peiok, mela eginda nago. Hau esan du Olaiak, blai eginda zaude. Zer esan dio Olaiak Peiori? Arropa zikin daukazu, ala arropa busti-bustita daukazu? Arropa busti-bustita daukazu. Prakak oso zikin badauzka, zer esango diogu? Prakak zikin dauzkazu. Jarri egon edo eduki aditza. Ni mela eginda nago. Zu blai eginda zaude. Ilea zikin daukazu. Deskribapenak egiteko modu adverbioak eduki aditzarekin eta egon aditzarekin erabiliko ditugu. Adverbioak errepikatzean indarra ematen diegu. Eduki aditza. Eduki eta ukan aditzak. Biak dira zuzenak. Egon aditza. Segi aurrera eta laster arte.